Liburuen bidez pasa dira teoria politikoak pentsalarien buru batetik bestera. Iruñera eraman gaituen egile alemaniarrak, iturri anitz eta kontrajarrietatik edan zuen indarkeriaz eta politikaz idazteko. Gertuko gaia badugu ere, 50 urte geroago iritsi zaigu bere hausnarketa. Itziardia Deultzurrun iruindarrak ekarri du euskarara, azkenean, indarkeriaz saiakera. Itziar, zer aurkituko du irakurleak Hannah Arendt idazlearen liburu honetan? Aurkituko du indarkeriari buruzko gogoeta sakon bat. Ardatza hartuko duena, 60. hamarkadaren amaieran, joan den mendeko hamarkada horren amaieran, ezker aldetik egon ziren hainbat matxinadatan, erabili ziren indarkeria helburu politikoetarako baliagarria zela zioten beste egile batzuen iritziak. Orduan Hannah Arendtek hartuko ditu egile horien idazkiak, Sartrerenak edo Sorel edo Fanonenak edo Marxenak, ikusiko du zer dioten eta ikusiko du matxinada horietan nola erabiltzen ari diren egile horien lanak eta ondorio horiek, gazte horien ondorioak baina bartuko ditu edo gaizki ulertuak ikusarazten saiatuko da. Eta gogoeta hori egonen da erabat eta oso estuki lotua garai hartako gertakariekin, gertakari horiei begira. Eta hori da gehien bat aurkituko duena, besteak beste ez du aurkituko gogoeta filosofiko abstrakturik. Itzulpengintza geure mundua eta munduak hobeto ulertzeko tresna bikaina alda. Nik esan nuke baietz, bikaina eta ezinbestekoa, ez da? Gure mundua oso zabala da, askotarikoa, hizkuntza asko ditugu, ikuspegi asko, nik uste dut giza kondizioa, Hannah Arendtek esanen luken bezala, askotarikoa dela, ertz asko ditu, eta gure hizkuntzak, gure kulturak, ez digute baliabide nahikorik ematen mundu konplexu hau ulertzeko. Beraz, bikaina ez ezik ezinbestekoa da. Zubiak eraikitzeko balio du zure ofizioak, eizien egiten duzun lana ere berdin? Baietz uste dut, eizien saiatzen gara itzultzaileak saretzen, gure arteko zubiak eraikitzen, topagune eta plaza ere bagara, eta gero eizien bestetik badugu literatura unibertsaleko bilduma, eta bildumarren bidez zubiak eraikitzen ditugu. Kasu honetan, Euskal Herrira etortzen diren lanetarako zubiak dira, orduan guri dagokigu ongi pentsatzea zubi horiek nondikan eraiki nahi ditugun, zertarako, zer ekartzeko, eta hausnarketa horretan ere zubigintzaren irudia edo metafora oso baliagarria zaigu bai. Indarkeriaz liburura etorrita, zer bultzatu zintuen itzultzera? Katakrakeko lagunen proposamena izan zen, eta nik esan nuke gehien bat gaia bera, ez? Indarkeriak leku handia izan du gurean, eta badu indarkeriaren agerpideak anitzak dira, liburu honetan indarkeria politikoaz ari da egilea, eta indarkeria mota hori erro, eragin eta ondorio asko izan ditu gure iragan zaharren eta gure iragan hurbilean. Orduan, olako gaiari buruzko lanak ezinbestekoak ditugu, hemen sorturikoak eta beste testuinguru batzuetan ondutako lanak ere bai. Zure ofizioarekin lotura zuzena duen pertsona gonbidatu duzu gurekin elkartzera, nor izango da? Izanen da Fermin Zabaltza, Fermin lankidea eta dizkide handia da, eta nahi izan dut gurekin etortzea gaur, etortzedin, berak itzuli dituelako Leslie Feinbergen 2 liburu, inglesetik biak, bata novela, Mari Mutil handi baten blusa, eta bestea borrokalari transgeneroak izenekoa, saiakera, eta bietan, baino batez ere lehenbizikoan, erdigunean dago, beren sexuari loturiko autu edo adierazpide sexualei engatik, indarkeria bortitza, jasan duten beste pertsona batzuen bizikerak eta borrokak.
Zientzia politikoaren egungo egoera hausnartzean, triste xamarra iruditzen zait ohartzea gure terminologiak ez duela zenbait gako hitz bereizten. Hala nola, boterea, ahala, indarra, aginpidea eta azkenik, indarkeria. Hannah Arendt 20. mendeko pentsalari handienen artean kokatu du Edoi Etxartek, Katakrak argitaletxeko editoreak. Uste berekoa zara? Ez dakit esaten egia esateko. Nik uste dut pentsalari handia izan zela, eta eragin handikoa. Eragina izan zuen bizirik zegoela, eta iruditzen zait azken urteotan ere bere itzala berriz ere edatzen ari dela. Eta dudarik gabe badirudi, haren idatziek eragina handia izan dutela filosofian eta zientzia politikoan. Nik esanen nuke, nik ez dut sakon ere ezagutzen, Hannah Arendt, baina mirestekoa iruditzen zait, pentsatze, nola egiten duen bere pentsatze ariketa hori askatasunetik, heldulekuri gabe esaten zuen berak, esan daiteke ere helduleku asko zitula, oinarri asko zitula, eta askatasun hori aitortzen ziola bere buruari, ez? Ez esparru ideologiko jakin batetik hartzeko edo oinarriak toki jakin batetik hartzeko. Eta gero iruditzen zait, miresgarria ere ausardia. Uste dut izan zuela jakintza hori ausardiaz jokatzeko eta benetan bere gogoetaren emaitzak zer nahi izanta ere, horiek jendaurrean plazaratzeko. Enkargu honetatik zer egin zaizu erakargarriena, pertsonaia bera edo pentsamendua behar bada? Nik esanen nuke pentsatze ariketa hori nola dagoen josia, ez? Nola hartzen duen gai bat eta ari buruz hausnartzen ari dela, hainbatari agertzen zaizkio, tiratzen du pixkatari horietatik, zertzelada batzuk botatzen ditu oso gai ezberdin eta politikatoasunarekin loturiko denak ere, baina nola den hori jario moduko bat, jario hori iruditu zait oso interesgarria eta itzultzearen orduan erronka handia. Zer leku du filosofiak edo pentsamenduak zure bizitzan? Ez dakit esaten, nik uste dut saiatzen naizela asalkerian ez gelditzen, ez? Hannah Arendtek esaten zuen asalkerian gelditzea dela biderik errazena gaizkiari lotzeko, ez? Eta ni ados nago horrekin. Uste dut gizakioi dagokigula ematen zaizkigun erantzunen gainean hausnartzea, tolesetan sartzen saiatzea geure ahalmenetik, ez? Igual egia handietara iristeko asmori gabe, baina ez ontzat ematen esaten zaizkigun gauza guztia, baizik eta tolesak eta ertzak ikusten saiatuz. Galdera handiak egin behar dizkiogula geure buruari, pentsatzen zuen Arendtek, gauza bera egiten alduzu zeurearekin? Nik neure buruari galdera handiak eta txikiak egiten dizkiot. Nik uste dut garai batean erlijioak edo ideologia oro hartzaile aski dogmatikoek erretilu batean ekartzen zizkigutela galderak eta erantzunak, ez? Sorta polit batean eta hori hartu eta ikasi besterik ez genuela edo hori egiteko eskatzen zigutela. Gaur egun ez da hala eta gaur egun saiatu behar dugu geure barnetik, geure burutik munduari begiratzen eta horretarako bidaideak aurkitzen eta bidaideak izan daitezke filosofiaz idatzi dutenak, izan daitezke lagunak eta lagunen arteko solasaldiak, izan daiteke une jakin batean ikastaro bat egitea eta irakurtzea. Niretzat irakurtzeak asko balio du eta asko laguntzen dit erantzunetara iristen saiatzen eta galdera handiak eta txikiak egiten. Liburuaren gakoetako bat, indarkeria eta boterea zer diren bereiztea da, eta zure formazioa kontutan hartuta, bakearen kulturari buruz duzun ezagutzaren osagarria da edo beste hildo batetik dijoa? Nik esan nuke osagarriak dela, ez? Bakegintzan
ikasten duguna, edo nik ikasi nuena zen bakea ez dela besterik gabe indarkeriarik eza, edo indarkeria ulertzen balin badugu indarkeria izan daitekela atentatuak edo gatazka armatu bat edo gerra bat. Hortaz, haratago ere jo behar dela. Bakearen aldeko jardunak eskatzen du, segurazki erabakimenen eta baliabideen banaketa orekatuago baten alde egitea eta jardun politikoa bideratzea gizarte justoago, ekitatiboago eta aukera berdintasunak bermatzen dituen gizarte baten alde. Orduan, egia da, indarkeria politikoa eta gatazkak bake bidez konpontzen ikastea funtsezkoa dela, baina antzi gabe beste indarkeria mota batzuk badaudela, ekonomikoak, edo sozialak, edo kulturalak, eta horiei ere heldu behar zaiela gure demokrazietan ere. Bueno, nire gomendioa, gaurko gomendioa da Mei Sarton poetaren Anhelo de Raíces liburua. Idatzi zuen 60. hamarkadan, bera Belgikarra izan da, baina Estatu Batuetan hasi eta bizi zen bizitza osoan, baina 60. hamarkada hasieran ia 40-50 urte inguru zituela, poeta hau doa New Hampshireko baserri zahar bat erosten du, eta bere erlazioa baserri horrekin edo nola bizitzen hasten den baserri hortan kontatzen du liburu honetan, Anhelo de Raíces. Asko gustatu zait, hitz egiten duelako bakardadeari buruz, norberak norbere burua zaintzeko egiten dituen rutinei buruz, laguntasunari buruz, eta, bueno, bizitzako nahiko puntu antzekoan nagoenez, izan zen irakurketa bat etorri zela momentu justuan, eta uste dut jende askori gustatuko zaiola. Haren judua zela eta judaismoa hausnartzeko aproposa iruditu zaizu liburua? Ez dakit esaten, iruditzen zait, Arentek jorratu zituen gaietan, antzematen dela bere esperientziak eragin handia izan zuela jorratu zituen gaietan, autoritarismoaz edo irabiltzaz edo indarkeriaz asko idatzi baitzuen, erantzunkizunaz ere bai, erantzukizun kolektiboaz edo norbeanakoarenaz. Eta esanen nuke segurazki, bere jatorria eta Bigarren Mundu Gerran izan zuen jazarpena eta esperientziak izanen duela zer ikustekorik liburuan badakit, armada judu bat aldeztu zuela, erresistentzian egon zela, eta ere ihes egin zuela. Horren segurazki, Bigarren Mundu Gerran judu zenenean bizi izan zituen gorabehera horiek, izanen dute eragina bere pentsamenduan, eta liburu honetan ere bai. Liburua txikia bada tamainaz, edukiz sakona da, nola eragiten dio horrek itzultzaileari? Eragin handiena da, nahi baino motelago itzuli behar dela. Beti itzuli behar da atentu handiz, bermatu ongi ulertzen ari garela jatorrizkoa, baina olako liburu batean, aipu, soinoarrez, eranskinez betea, eta beste egile askoren erreferentziak daudenean, patxada hori ezinbestean handiagoa izan beharra du patxadak. Esan aldaiteke literatura edo pentsamendua itzultzea ezberdina dela? Egin batetik ez, asmoa edo helburua da euskaraz baliagarria eta irakurgarria izanen den testu bat apailatzea, edukiari fidel izan beharra dago bi kasuetan, eta doinu eta hizkera on batekin edo egoki batekin asmatzea. Gero egia da, saiakeretan, segurazki kontzeptuak ongi ulertzen ari garela, bermatu beharra dugu, adituen gana, jo behar balin badugu adituen gana jo, edo beste iturri batzuetara joz, eta gero arazo terminologikoa ere egon daiteke, baina euskaraz zorionez gero eta gauza finkatuagoak ditugu.
Zentzu horretan itzultzailearen ardura ez da txikia, dela itzulpen txarrak direla edo gaizki ulertuak eragina dutelako maisu lanetan. Bai, erantzukizun hori dugu, baina egia da ere bai, itzulpen oro berzio bat dela, eta askotan akats edo oker txiki handi horiek ikusgarriagoak direla itzulpenen bidez lortzen den gainerako onura guztia baino. Orduan, liburuak espero dezagun okerren bat badago ere, arrakasta izanen duela euskaraz, eta bigarren argitalpenean, kasu honetan edo beste zein nahitan, egonen dela aukera oker hori edo zuzentzeko. Itzultzeaz gain zer pentsa ere eman dizu Arenten diskursoak, zer nabarmenduko zenuke? Lehenago esan duzun bezala oso testu trinkoa da, baina niri dilindan gelditu zaizkit bi esaldi edo bi gogoeta. Bata da, zer nahi gatazkaren batean jende guztia erruduna denean inor ez dela erruduna. Eta bigarrena da, berak erreparoa dio herrialde handiei edo administrazio handiei nolabait ere administrazioaren arduradun anonimo horiek botere edo esku asko hartzen dutelako eta herritarra gelditzen delako pixkat babesgabe, norengana jo edo nori kontu eskatu. Bi ideia horiek asko dira liburuan daudenak, baina orain bi hauek buratu zaizkit. Marian Satrapiren Persepolis gomendatuko nuke. Aspaldi irakurri nuen, filma ikusi ere bai, eta bia gomendatuko nituzke. Eta oso historia berezia da, Iranen kokatua, eta kontatzen du nola Irango neskato batek nola bizi duen, bera neska gazte bada, nola bizi duen Irango erregimen politiko sozial zorrotz hori, beloa eraman beharra, eta bestelako arau estu asko, nola bizi duen hori, eta nola uztartzen duen, nola uztartu behar duen bere gaztetasunarekin. Bera lanketa pertsonal bat egiten ari da, gaztea da, eta gaztea den aldetik, atera beharra dauzka hor, barruan dauzkan gauza asko. Eta oso, ikasbide bat ematen duena, eta aldi berean divertigarria. Irakurri dudan azken liburua ez da gomendatzekoa, da orduan irakurtzen ari naizena gomendatuko dizuet. Carlota Gurt idazle katalan baten lehen novela da, Sola dauka izenburu, eta gaztelaniara itzulita dago, katalanez dago jatorrizkoa. 41 urte inguru dituen emakumezko baten istorioa kontatzen du. Da hasierako momentutik antzematen da tentzioa eta zorigaitzaren atarian gaudela sentiarazten digu. Oso prosa biluzia du, ahoan bilorik ez duen hiztuna da, eta benetan hunkitzen zaituen eta saldatzen zaituen liburua da. Irakurri dudan azkeneko liburua da, buhameak, historiarik gabeko jendeak, galdera egiten du, galdera ikurra jartzen dio, egileak liburuari. Egilea Nicole Lugarrot xuberotarra da, eta bertan, tituluak berak iradokitzen duen bezala, buhameen historiari buruz hitz egiten digu. Oinarritzat hartzen du, Jean Barbierrek 1885ean idatzi zuen Antxixarburuko buhameak kronika. Eta bere iruzkinak gehitzen dizkio, eta aparte gero bildu ditu gaur egungo 4 buhameren lekukotasunak. Liburu benetan gomendagarria eta biziki interesgarria. Gitanoa gara erraiten dizuet. Urteak ziren anaiak burua berotzen zigula honekin, eta guk iardespena. Baina ez gara gitanoak, euskalduna gara. Itziar Fermin eta biok elkarrekin egiten duzuelan Nafarroako gobernuko itzulpen zerbitzuan. Bai, hala da, ez da? Uste dut suerte hori dugula. Itzulpen zerbitzua da instituzioek euskara normalizatzeko duten asmoaren parte bat. Eta, nik uste dut suertea dugula hor aritzegatik.
hor bukatzen dugu azkenean, Euskararen eta Euskararen aldeko mugimenduan uste dut interes berezia dugunak, eta sortea dugu uste dut jende interesgarria ezagutzeko, ez? Asko aritzen gara gero literatur lanak itzultzen, batzuk idazleak dira, edo beste batzuk aritzen dira Euskararen aldeko mugimenduan, eta uste dut sortea dugula. Bai, eta bestetik ere, ados nago Fermintxorekin, baina egia da, gure langintza honek baliabeideak ematen dizkigula gero literatur lanak edo saiakerak itzuli ahal izateko asko trebatzen garela administrazioak sortzen dituen dokumentu, agiri, gutun eta dena delako horiek guztiak itzultzen. Alde horretatik ezberdina izango da aldentze edo hurbiltzea literatur itzulpen baten aurrean edo administrazioko baten aurrean, ezta? Bai, administrazioan urruntzea gertatzen da guk beti badugulako kalitate kontrol moduko bat eta gure testuak beti zuzentzaile bati, lankide bati pasatzen dizkiogu zuzentzeko. Eta ariketa hori literatura itzultzean segurazki urrats gehiago ditu. Lehenbiziko urratsa izan daiteke edukia ongi ematen dugula bermatzea, eta aldiro jotzea jatorrizkoari, begiratzea hau ongi eman dugun, benetan edukia jasotzen dugu, ote dugun, baina gero azken orrazketak dira, ia jatorrizkoari begiratu gabe, ez? Azkarri pasatzen dizkigu testuak, ez da? Bai, eta gero nik ikusten dut hori, testu administratiboetan eta bestarekoetan, testu horiek neutroak direla, ez? Novelan berriz, ñabardurez beterik dago, ez dena, ez? Testu guztian ñabarduraz beterik dago, eta orduan, askoz gehiago eskatzen dizu. Bai, urrentza ariketa handiagoa, ez? Bai, eta hobeki ulertu bertzu ez dakit, ez? Ez da komunikazioa bakarrik, ez da errelato bat bakarrik kontatzea, baizik eta bere ñabardura guztiekin, egileak transmititu nahi dituen gauza guztiak bilatu eta eman behar dituzu euskaraz, eta bai. Dom, beraz niniz, ilustratzailea niz eta 26 urte ditut, basena fartaja niz eta orain baigurin bizi. Bekatorosak dira, beraz, liburuan parte hartu duten pertsona horiek, denak basena fajuko egitipietan handitu diren homoseksualak, lesbianak eta bisexualak dira. Eta oroak bekatorosak dira LGTB familiakoak, eta edozein pertsonak hautatzen aldu bekatorosa izaitea. Izenburua dintzen txiste bat bezala ene neskalagunarekin joaiten ginen bere familiaren etxera, bazkaltzera, eta beranta ginuen, eta bere aita ikusi gaituelarik heltzen, ejan dauku, te hor direa gure bekatorosak. Eta biziki jingarri atseman ginuen, eta beraz hola txiki dut, eta gero diakin behar da gu handitu girela hemengo egietan, biziki giristinoak izan diren egiak izan dira, eta beraz nahi nuen ere txiste bat egin hori. Enetako negua jango nuke, dela zinez memento oberena sortzeko, kalme da biziki, depresioan sartzen zira, emeki, tristezian, eta beraz hor ilustrazioak emaiten zuen indar janiz, eta hori sortzaile izaitea hor zinez da, ez dakit, zentzu hartzen du denbora horretan, besta gutiago bada, lagunak piskat gutiago ikusten dituzu, mugimendu gutiago bada, beraz. Denbora esez gehiago, eta gero nik anitz maite dut lan ekitea, piskat gehiegi, beraz, sartzen izen ene lanean eta zen izateratzen, lau hilabetaz, eta gero bada liburu bat. Zaila, bai, bortxaz. Diakin behar da hemen alere iduritzen zait gero eta gehiago ikusten direla LGTB pertsonak. Gu handitu gira hemen ez diakinez ere zer zen LGTB izaitia eta posible zela ala izaitia. Gure aitzineko belaunaldikoek egiten zuten teknika hori, piskat diskrezioarena eta isilik egoitea eta ez sobera erakustea LGTB zinela problemarik ez ukaiteko eta iduritzen zait gu entxeatzen girela orain erakusten eta oiukatzen nor giren eta gure leku hartzen. Beraz esperantza anitz badut geroan eta agian oraingo aurrek ikusten gaituzte eta badakite posible dela.
bortxaz eta aski klixe da erraitea, baina bistamena gizarte ez sexista batean eta ez homofobo batean, eta ono bada bide egiteko, baina ez dut sobera ametsa baliatu nahi hitz bezala, zenta posible da. Egun batez, berdin hori bizi izanen dugu eta ni burrukatuko niz horren ikusteko. Beraz, pixkat labur biltzeko, nahi nuke egun batez ikusi errugbilari ekipa batean, maskulinoa, errugbilari bat homoseksuala, eta bera ikusi gai asumitzeko bere homoseksualitatea eta integratzeko alere ekipan. Hori da helburu luzea, netako. Eskoalegian bizitzea, beti lanean hartzea, ilustrazioan segitzea, eta ez dakit gehiago eman egiari, pentsatzen dut, eta hola, uros izaitea eta ene laguna maitatzea beti. Eztabaidatzeko liburu egokia da hau, eta zuk Fermin itzulitako marimutil handi baten blusa ere berdin, indarkeria dute amankomunean, zuen arteko eztabaida sustatzeko lain? Nik esan nuke indarkeriaren gaia baietz. Batez ere nik uste dut Fermintxok itzuli zuen lehenbiziko liburua, hor oso gordin, oso agerian eta oso zehatz agertzen dira indarkeria mota batzuk gizartean oro har gutxi erreparatu izan zaiena. Eta orduan, niretzat bai izan zen olako belo bat kentzea bezala eta gai bat bere gordinean ikusarazteko irakur gai bat. Itxegin izan dugu, hori, nola, ez dakit, igual gauza ez ezagun samarra zen, ez, demokrazia batean edo ustez demokrazia den batean, nola berriki arte, agintariek eta poliziek, zanpatu izan dituzten jendeak, beren sexu orientazioagatik edo beren jazkeragatik edo, eta hori ikusten da, hori nola atxilotzen zituzten, zanpatzen zituzten, bortxatzen zituzten, eta horrekin loturik niri atentzio ditu dit, adibidez, pasarte batean, marimutila handi baten blusaren pasarte batean, agertzen da nola elkarrekin ari diren burrukan barrikada batean, burruka sindikal batean, gizonezkoak, langileak gizonezkoak eta marimutilak, eta hori ikusten da adibidez, gizonak atxilotzen baituzte bakite, atxilotu eta berra jo egine dituztela, baina marimutilak atxilotzen baituzte, jo eta gainera bortxatu egine dituzte, ez? Eta hori agertzen da marimutil guztiek badakitela hori hola dela, eta gizonezok ez dakitela, ez? Ez dakitela hori hala denik, ez? Eta ondoan dituzu, elkarrekin aderi zarete borrokan, eta ez dakizu, ez? Eta gero indarkeriari buruz ere hitz egin izan dugu, nola liburuan agertzen da, New Yorkeren izan zen Stonewalleko altxamenduan, altxamendu hartan transak, lesbianak eta gehiak aurre egin zieten poliziei, lehenbiziko aldiz edo, behintzat New Yorken. Eta horri esker edo horren ondorioz, poliziak, eta ez bakarren New York irian, baizik eta inguruko beste leku batzutan ere, hasi ziren errespetua aitortzen eta gizatasuna aitortzen ordu arte zapaltzen zituzten nahi, ez? Hau da, segitu zuten zapaltzen, baina ikusi zuten erantzun zezaketela, ez? Eta zapalkuntza desberdin ezen zen, ez? Hasi ziren kontrolatzen, askapen mugimendu bat balitz bezala, ez? Matrikulak multatzen eta, beste modu batean, ez? Gizatasuna aitortu zitzaien. Hasteko liburu hau, Irati Jimenezen eleberria da, eta 2009 urtean argitaratu zuen. Nola ez dakizun hori, idazlearen bigarren eleberria da, eta honetan, bi historio lotzen ditu. Alde batetik Martinena eta beste batetik norarena. Alde batetik Martin argazkilaria dugu. Munduen zehar, argazki misteriotsuak egin ondoren, itzultzen da eta gero irrati programa bera entzuten duen Elias kazeteriaren etxean bizi den pertsonaia. Bestetik Nora Irrati esataria dugu. Bizi izan duen bizitza gogorraren amaiera gertu duen amunaren etxean bizi dena. Eta ama berarekin haurdun zegoela istripuz hil zitzaiena.
Bi historioak lotzen joango dira kontakizunean zehar, likantropo baten istorioak bat artean ipintzen. Historio honetan denetarik aurkituko duzu, irakurtzen baduzu. Maitasun ezinezkoak, kasualitate gertagaitzak, likantropoak eta vampiroak, arima erosten duten aingeruak, bidaiak, eta bar. Eta gauza hauengatik gustatu zitzaidan. Eta gainera oso erraz irakurtzen da, eta euskararen aldetik ez dago arazorik ulertzeko. Laguntasuna da hain zuzen Arenten bizitzan oso garrantzizkoa, eta baita ere Leslie Feinbergen bizitzan. Bai, Leslie Feinbergen bizitzan eta bere liburuetan agertzen da oso indarkeria gordina, oso bortitza, baina aldi berean ikusten da zapoaldun arteko elkartasuna handia, adiskidetasuna handia, elkarzaintza handia, eta gauza batzuk niretako deigarria dira, adibidez, gehien taberna batean ezagutu persona bat esaten duena, gaur ez dut non lo egin, eta atoz gurekin lo egitera, eta igual ikusten da haiekin bizitzera galditzen dela, beren sofan, eta gauza horiek harrigarria dira, eta gero poliziak zanpatzen zituenean eta nola arduratzen ziren, konsolatzeaz, elkarren berri izateaz, elkarri deitzeaz, hori oso politia da. Indarkeriaz asko hitz egiten dugu, baina ez bere sakontasunean. Hutsune hori betetzera etorri da liburu honen itzulpena euskarara? Nik esan nuke liburu hau baliagarria dela horretarako, baina ez aski. Liburu gehiago behar ditugula. Arentek berak ere oso askotan esaten zuen pluraltasuna ezinbestekoa dela. Orduan gai honetan ere behar ditugu liburu asko, begirada asko eta ikuspegi ezberdinak. Nik uste dut Hannah Arentek berak ere hala nahiko lukeela. Bigarren Mundu Gerraren aurreko giroa eta Frantziako erresistentzia. Testuinguru horietan hainbat pertsonaiaren kontraesanak azaldu zituen Simone de Beauvoirrek novela honetan. Oier Alonsok itzuli du. Nancy Fraser, filosofo estatubatuarraren ustez, kapitalismoa da gure mundua ulertzeko gakoa. 4 itzultzaileek osatu dute bere saiakeraren itzulpena. Poesia eta osasungintza elkartu ditu Lierni Azkargortak minaz, heriotzaz eta denboraren joanaz hitz egiteko. Bilduma saritua izan zen Iruñea hiria poesia lehiaketan. Literatura niretako izan da lehenik eta behin gozamenerako bide bat. Gozamen estetikorako eta gozamen intelektualerako bidea. Baina horretaz gain, ihes bidea ere izan da, munduaz edo neure buruaz edo inguruaz. Antzina izan dudanean, hor literaturan, liburuetan, aurkitu dut babesleku bat eta ihesleku bat. Eta hirugarrenik literatura izan da eskola bat. Neure buruaz, munduaz eta gizadiaz gehiago ikasteko eskola bat. Horregatik nik literatura eta liburuak pozarekin lotzen ditut, zoriontasunarekin. Zoriona ekarri didate eta hori da gehien azpimarratuko nukena.